Datorren urterako arrantza kuotak banatu ditu Europako Batasunak. Eta urtero bezala ez da erreza izan. Ez, arrantza ministroek 22 orduko bilera maratoia egin zuten asteartetik asteazkenera bitartean eta goizaldeko ordu txikietan lortu zuten azkenean adostasuna. Euskal arrantzaleak keixu dira legatz eta berdel gutxiago harrapatu ahal izango dutelako datorren urtean. Antxoaren kuota berriz bere horretan mantenduko da eta txitxarroarena 121 handituko da. Eusko Jaurlaritzak orokorrean ontza jo du banaketa. Bruselak hasiera batean proposatutakoa baino gutxiago jaitsiko ditulako kuotak. Kantoriko legatzaren kuota 130 txikitu nahi zuen, eta azkenean 112 txikituko du. Berdelaren kuota bestalde 120 txikiago izango da. Eta murrizketa horren ondorioz, kaltetuenak baxurako itsasontziak izango dira. Bereziki, bina edo Irun arrantzalearekin ibiltzen diren ontzi txikiak. Bizkaian eta Gipuzkoan horrelako 70 itsasontzi inguru daude, eta datorren urtean sufritu egingo dutela aitortu du Jaurlaritzak. Hain zuzen ere, legatzetan eta berdeletan ibiltzen direlako. Gipuzkoako arrantzaleen kofadiak eskatu du nolabait konpentsatu egin beharko dela baxurako ontzidia, eta Jaurlaritza prest dago neurriak aztertzeko behintzat. Aukera bat da, sektoreak erabakitzea aldi baterako geldialdiak egitea, edo arrantza txandak antolatzea ontzien artean. Behintzat, horrein gutxiago harrapatu arren, gutxieneko prezio bat bermatzeko, eta horrela kalte ekonomikoa txikitzeko.